ongi etorri gurera, iaski! Izan! Zero dut, ni apur bat estresatuta, oraintxe, bileratik iritsi berri. Ari naiz... Panamatik! Ba, bai. Mi luze formatua saldu nahi dut Karibera. Bai, Saioa guk egin dezagun bertatik. Euskara sustatuz beti ere, baina bestelako ikutu tropikalago batekin edo. Oso ondo. Erantzun zuzen bakoitzeko koko bat. Oso ondo. Finala irabaziko bazenu zakua beharrean. Izate dira etxe hauek itxaso gainean horrela bertan, urdina, gardena. Zora, amak eta guzti. Mi luze Kariben, iritsiko da edo ez, nik momentuz hau daukat, zuk. Bueno, negoziatuko dugu. Euskaldun nabili gaur, bai. Seguruenik izango dute alkandora tropikalen bat asierrak eta unaik. Ez galdetu bada ez da. Galdetu erakutsi egingo dute eta kuadrillako gainera, zer moduz ikote? Oso ondo, oso ondo. Ondo, bai, unai aritzen baita umore ona taldean, futbolean, umore ona edo aritu zinen behintzat. Umore ona ez dugu galdu. Ez. Dirurik irabazi ere ez, Ikote, laugarren saioa gurean. Hori umorea dela garrantzitsuen, Bai, orduan ez ez da? da delako arazorik. Eta hori ez duzu galdu, noski. Baina esan dakoa, laugarren saioa eta sokatiran beti kale eta kanpo. Egoz kanpo geratzen gara, ze analisi egin dugu analisirik. Ez dela gure proba. Ez da zuen proba hori. Ja, bueno, orduan plana da jarraitzea. Bigarren errondara pasa, gero etxera, gero berriz buelta. Perfecto. Entrenatzera datoz. Konformatzen gara. Entrenatzera, ederto. Gozatu, Mutileko ongetorri eta Josibean beste beste, ez emauz? No. Bueno, bigarren eguna, Laguatxeta ikastolatik datoz, irakasliek zientzia irakaslie, Josu, ondo? Etorrita pasatu ondo, ez da? Ikaslien aurrein ja beste kontu bet. Estatusa! Bai, Iban Euskarako irakaslie be bai, eta, bueno, Winona Ryderren fanklubekoak dira. Bai, ez da sortu barri, neukera izena emango dut. Bueno, aurreko zakua ukitu egin genuen, batera geratu ginen. Ondo, Iban, etorrita programadan egin, non egon zinen erosuen? Ba, hortxe igual. Hortxe? Finala ederra da. Irizten garan gaur be, ongi etorri. Eta iritsi berriak, gure aizpak, Maialen eta Jora ongi etorri. Bai, eskerrik asko. Bidaniatik zatozen naiz eta, pasai, ez zareten zuek bertakoak, zuek zarete? Astea suarrak. Astia suarrak. Bidania hartuak, nola bai, eta bertatik? Bidania goiaz. Bidania goiaz hartuak, zema polemika hemen, izena gaitazen osita. Maialen eta Jora, aizpak esan bezala, astia suarrak, zertan aritzen zarete, Maialen, zut? Trikiti jolea ere bazara? Bueno, saltxeatze duzu, bai. Gainontzean, administrazioa, finantzak. Zatxarra hori, miluzen irabazitako hori guztiak gero nola kudeatu eta. Aiora, zu berriz, enpresaritza, administrazioan. Bai, bueno, berdin. Ondo, zakua irabaziko bagenu gero nola kudeatu hori badakigu. Bai. Eta bestalde, Ilaski aipatu didate gaur lehen fasetik pasatzeko badaukatela arrazoi oso on bat. Hain zuzen, bikote? Gure seme alaba lotxatengo jala ez dagia pasatzen? Esan diote seme alabek, lehenbizikotik pasa, bestela lotxatu egingo gara. Eta horregatik bakarri bada ere, aurrera ingo duze, bai edo bai? Bai, seguro bai. Bai, begira, aldamenera biratu eta bani guztu du, ez? Bikote, sorte hone animo. Az da dilen biluzeko jinkana, zeragoaz! Kariben familiako egin, egongo zinen? Bai, igual egin marko dugu, ari nintzen pentsatzen sintonia ukelele batekin, emango diogu eta bat, Emango diogu, ideia hona da, ideia hona da. Familiako gizonekin, egingo dugu, Jolas, aitona, aita, seme osaba, zuia eta naia. Erantzunak oiek eta galderak badatoz. Hasiko gara, hasier? Bai. Guazen denpora. Dona katona, zutondoan. Aitona. Barbara Goenaga aktorearentzat, Juan Luis Goenaga da. Aita. Abestiak esan dit, bidean erortzen bazait, lepoan hartzeko. Aita. Anaia, Bernardo Atxagaren laguna zen, soinu jolearen zenide hau. Semea. Martinen semeak Inigo du izena, Inigoren bikoteak Koldo. Martinentzat Koldo da. Zuia. Karmele Jaiok etxe guztien artean zenide baten aukeratu zuen. Aita. Zure alabaren aitaren aita zuretzat, hause da. Aitona. Aita, zuretzat. Aitaren anaiak Ramondu izena, baina nik horrela deitzen dio. Osaba. Bai. Sartu da. Osaba ere sartu da. Bai, lasai hasier aitaren kontuarekin naztu gara, baina alere, 60 puntu bikote, ondo. Josu eta Iban, bortxe, aitak aitonako osabaketa, prest? Bai. Guazen, saltxara, denpora. Aspaldi ez bezala, gaur gona gorria ekarri dio amari. Aitak. Bost dira, Araiakoak eta Joselu gisa ezagutzen dituzte herrian. Anaiak. Miren Amurize bertsolariarentzat, Xabier Amurizak titulu hau du. Aita.
oskorrikoek kontatu didate semea tabernan dagoela, baina norekin? Aitarekin. Arizonako lagun batek bro deitzen dit, baina izu, eskara. Anaiak. Alemanian onkel, Italian zio eta Euskal Herrian, Saba. oso ondo. Zure arrebarentzat, zure aitaren anaia. Osaba. Markelen alabaren senarrari honela esaten dio Markelek. Zuia. Oso ondo. Irakurtzeko inetzen erraza, asmatu. Oso ondo, bikain. Genealogia kontutan eta oso fin. Kasi dugu hori ere, osabari italian zio. Oso ondo. Laro bai puntu. Garraitu nahi nuen italianak baina ez dakit. Bai, bakarrik interesatzen zu italiarra eta portugesa. Bai, zira txarrak, Alemanak eta ikusita. Kostalariagoak besteak. Bai, pizza eta kaipirina daun lekuen. Neskak, Maialen Aiora, bueno, semalabak esan du bai, semiek, alabak. Denetik pixkat. Denetik? Bai. Ez dakit zuen igual ja, ez da? Horra daude, ume batzuk. Neska mutil. Bi seme eta alaba eta bi alaba eta semea. Beira. Ondo. Venga, badanak adi, Badatoz eta Maialen eta Aiora guazen denpora. Kaferik nahi, honako hau Euskal Herrian ekoizten da. Aitona. Olaizola lehenengoarentzat, Olaizola bigarrena horixe da. Anaia. Asko adierazi ezarren, Heidiren bisitak asko alaitu zuen. Aitona. Iñaki Williams eta Nico Williams titulu honek lotzen ditu. Anaia. Eta Elena Arzakentzako, Juan Mari Arzak berriz, hause da. Anaia. Aita da. Pentsatu ongi, zure errainaren senarra zer den zuretzat? Semea. Pipi Kaltzaluzek bazuen pirata errege zen zenide bat. Osaba. Aita. Aita da. Aita. Geraldine Chaplinek Charlotten filmak ikustean esaten du. Ara hor... Aitona. Aita, egiten zuzena. Zoragarri, Aipatu da Heidiren aitona, Bidania Goiatz inguruetan ere irudikatzen zuen korrika. Bai, ongo menditan, bai. Puntuen atzetik gainera, ondo harrapatuta, 60 puntu zuek ere. Eta isilik orain, eta nola ez, hasierrek hartuko du lekua, noski. Ezta, ohitura gala egintzen baitu. Laugarren saioa gurean aipatu dugu. Dirurik ez oraindik, dirua lortzeko puntuak ezinbestekoak guazen. Debora. Edan? Sakatu, hasier sakatu. Edan, ura, ardoa, Hori bai. ura. Arraina. Marrasoa, izurdea, balea. Ura. Ura. Zer dari? Igeri egin. Ez, bi. Igeriketa, sinkronizatua. Ez. Ja ba, nondik hasi. Dozein. Marrazen, hasier. Guazen hasier. Etxea. Elisa, ermita, Ez? konbentua. Baina irakurri ondo, hasier. Ja, claro. Elizkizona. Ez. Beia. Beia, sama, zagit, hori behi bat da? Isilik da proba, ez diz erantzun. Lastima. Zagit, zer den hori? Utxia, beia, bestea, igeriketarena, bestela? Venga, guazen. Dantza, dantzaria, polka, euskal dantzak, tangoa, Nola egiten vals, da? Hasier, dantzatu. Hor. euspata dantza, txulalai. Charleston, zen. Claro, zueri falta Enrique eta Ana. Charleston, guk jakitzen genduen aurrera tatzera. Bai, Charleston. Eta ura, ur korrontea behar genuen. Eta Eliza bat egin du baina Elizea. Aize errotek eta Elizeak edo. Hegazkinek eta izan daituzte. Bueno, apurtxu betrabatu gara, ez da ze pasatzen. 0 momentuz. Josu, Iban, aurre hartzeko aukera oraintxe. Eta lekua Josu hartuko du, okerrez pagara. Sondo? Oriotik Nieluzeko plazara salto egin da. Ia ba, herritarrak arro egoteko moduko ariketa egiten dugun. Denbora. Edan? Indarra hartzeko. Beraz? Edari energetikoak. Oso ondo. Marrazen hasi gara. Espainia. Europa. Atlasa.
Oso bero, Iban? Beste zozar behar du. Marke penintzula, ez dakit... Afrika, kontinentea. Bale, ondo hori bai. Bigarren marrazkia. Bale, persona bat, sudor handia. Pinotxo. Elurrezko panpina. Bai. Segi. Bale. Zerdari. Elurrak entzeko makina. Ez? Ui. Norbait etzanda. Politxe, zerdari. Ondo. Testu inguruan. Bai, Iban, probatu. Elur. Zer da? Ez dut ikusten jozu, a ber, markauz ez. Mendi bat. Trineo bat. Bai, bera bat. Ondo! 100 segundoan sartu da. Bai, paisaia ondo kokatu baitu. Lera zen eta beraz, elur panpina, elurra, elur giro hori. Pero lera. Ei, mutileko ondo. Bai, irurogei. Hau pasu. Jodari! Askotan aipatzen hemen, ezpatasuna, anaitasuna, senidetza oroar beti izaten dela lagun, lan telepatiko hauetan olabait. Maialen, aiora, zuen artean nor da trebea berezik imintziokata? Maialen. Maialen, osan do, bartu lekua. Bai, Maialen. Ez dugu kontrakorik entzun nahi gainera. Dugu nahi duguna da, hori frogatzea hemen. Bai, a ber. Eta puntu batzuk lortzea, bide batez. Ia ba, denbora. Igeriketa krol. Igerik eta osan do. Bizikleta, manillarra. Bai. Pertsona bat. Korona, erregina, erregea, punki, punkarra, esta. Kontuz, Baina, bota, nahiera osan do. Imintze barik, Maialen, zuk marraztu du. Zer da, gandorra, zer da? Lehen urbildu zara. Bai, erregina, printzesa, printzea. Bale, Printzea, bai. Bale. Ia. Lurrian. Aizkora, egurra, txirbila, zerrautxa, pilatu, jateko. Zer da hori? Zer da, txotxak, zer da? Aizkora, lurra, atxurra. Bai, lurra. Ale. Oso ondo, torri Maialen. Bikain, Hor, kiroldegira sartzeko eskumuturreko ikusi dizuet eta Bai. igeriketan igual arituko zarete. Tarteka. Eta atxurrean ere bai. Gutxixo. Bueno, baina, kontzeptua proposak egitu dira, oso ondo? Laura neska kaukazuek, 80 puntu. Ezkutua, venga, aldeak murrizteko prest. Gure mutilek, venga, hasi erru nahi zer, nor due? Ni. Venga, hau pau nahi. Zer zauzi, Tentsioa nagusi edo? Tentsioa. Bueno, oin badauzkagu puntu batzuk lortzeke. Ia. Hori da, Bai. hau pau nahi, guazen, denpera. Gaur, Bihar. bihar, Etxidamu. etxi, Urrengoa. askotan. Cambio. Paso. Unai, Gómez. Asier, Izena. Keinu barik, venga. Pasatu, Estela. txikitu, Handitu. edadea, Murriztu. paso. Fallatu, Lortu. zer, Galdera. besteari, Rebote. No. paso, Paso, bestela. Haupa, venga, oso ondo, torri. Nahi. Ondo. Puntu asko behar genituela. Handitu. Eskolako pila ere ez, baina ondo, birekin, 40 puntu bikote, ondo dago. Ondo. Gitu beharren. Iban, hortxe eskutatuta hitzak zegoen zape? Iban due. Ibanek leku hartu eta Josu kaleketa gehien asmatu. Euskara irakatzea pistak ematen, nola, ez? Ondo. Badatoz, berbak, denpora. Paso. Kobizean, Txertoa, etxetik, telelana, Bai. Bikain. Aramburu, udolaria, Zarautz, surfista, Kirola, surfa, Bale. Teleberri, albistea, orokorrean, albistegia, Oso ondo. Bat de, gela, bestela, Bitz dira. Biz dira, bai. Bai. ikasgela, Bai. Eman,
Hartu. Eskua. Agurtu. Bost. Ai, Bost ezin. Rondo. paso. Torri. Klasea, bostekoa, bai. Azkena espasmoa zen eta Ibanek ja antzertu egin du ia espasmoa bera ere, baina telelana, surfa, albistegia, 60 puntu. Oso ondo. Maialen eta Ioran, bueno, esan dugu, hemen lan gauza goian usten dutelako, ene barrebek, aizpek eta nahiek eta. Alkarrazte gaututa, ia zemat hitz asmatzea ditugu, nordue? Maialen, hartu leko mesedez. Barriro, Maira Maialen, baina bestelako ariketa bat egiten. Eskutatuta ditugun, hitz hauek asmatu behar ditugu, guazten den para. Paso. Futbolean, Gol. pertsona, Jokalaria. Osondo? paso. Joseba, Soldadoria. Alazne, Arreba. bestea, Anaia. Bale. Muxarra, Elkartea. Abuztua, Iraila. orain, Gaur. telebistan, Lehiaketa. momentuan, Carpe diem. paso. Frutak, Osondo, etorri, Maialen. Ondo! Eta aipatu da, aizpatasun hori jakin dugu Joseba Soldeadore, Muxarra elkartean ariten zarete, otorduak eta egiten. Pena zuzenean zen bestea, oraintxe zuzenean ari gara ezaguat erlojuri, baina ala ari gara mi luzen noski, 1 minuta 4, 80 puntu! Markagailuak zuzenean, 1 puntu bilu dituzte. Asierrek eta Unai ikusan solon, Josuk eta Ibanek, 200 hori Gernikan, Bidania Goiatzen, Maialenek eta Iorak, 200. Trigoren berbak. Guzti erabakitzen dute Trigoren berbek, eta gaur be erabaki horrak izango dira. Guazen Asier, lehenengo taula dator, denpora. Sudur mintzoaren, gangosoaren hotxa. Jijau. Lauoinka ibiltzearen hotxa. Jitipiti atapata. Kanpaien kulunkaren hotxa. Dindan baleran. Kolpe txikien hotxa. Irikitauki. Sudur mintzoaren, gangosoaren hotxa. Iau. Lauoinka ibiltzearen hotxa. Itipiti atapata. Kanpaien kulunkaren hotxa. Dindan baleran. Kolpe txikien hotxa. Kaskas. Kaskas. Kolpea txikia direnean, kaskas. Hori zentzuten baita. Kaskas, katea jota, markagailura sartu dira. 30 puntu, ondo. Hotxak, zaratak, gehiago ditugu. Guazen, bigarren taula, Josu, denpora. Zurrumurrua ahoz-aho ibiltzearen hotxa. Bala. Astoaren arrantza. Ian. Eztularen hotxa. Eju. Azkar. Jajai. Zurrumurrua ahoz-aho ibiltzearen hotxa. Bala. Astoaren arrantza. Ian. Eztularen hotxa. Eju. Azkar. Furrust. Ilea mostearen hotxa. Gliski glaska. Irri ironikoaren hotxa. I. Ez, zurrumurrua ahoz-aho ibiltzearen hotxa. bala. Astoaren arrantza. Ian. Bai, egia, irri ironikoa, izan daitekela. Baina, jajai da ofiziala. Zaldiaren irrintziaren hotxa da. Oso erne errebotean, bi aizpak, 20 puntu zuentzat. Bai. Vale. Hiru taula. Hotxak, zaratak. Maialen Aiora, eutxita aurrera. Guazen, denpora. Doministikoaren hotxa. Zirrintzarran. Doministikoaren hotxa. Atxiu. Itzaldi monotono baten hotxa. Dra. Zeo zer arrastaka eramatearen hotxa.
Parrat. Asier, Doministikoaren hotxa. Atxiu, Itzaldi monotono baten hotxa. dra. Zeozer arrastak eramatearen hotxa. Tiruririru. Doministikoaren hotxa. Atxiu, Itzaldi monotono baten hotxa. dra. Sirri, Zeozer arrastaka eramatearen sirri hotxa. sarran. Kantuaren hotxa. Tururi. Olatuen hotxa. Simpla pomun. Batzin batzan. hori da presa, hori da Bai. grina. Azkenean, Zazpi asmatu da kalera. Bai. sartu dugu, taula honetan punturik ez dago. Eta markagailuak dira, 130 puntu. Sanzelon Asierrek eta Unaiek. Hori Gernika 200, 240, Aniagoiat. Eta kirolariak, eta bereziki lehiakorrak diren aldetik, Asierrek eta Unaik, Usansoloko gure launek, haze kolpe hartu duten, triboaren berba bukatuta, pena bikote. Bai. Baina kirolari honek bezala, partidua bukatutakoan, galdetzena, adierazpen batzuk, ze iruditu, zer gertatu da, analizia. Ondo, gustora ibili gara. Hori, helburua jolastea zen, etorri gara, ondo pasatu dugu, eta Hori da. eskerrak emotea. Ez darik. Oso kirolariena. Beste taldeak oso fuerte bili dira. Bai. Dira, Egia ezta? Lau saio egin dituzu eta egia da. Lau saio oso ondo da. Bai, finalera ez gara heldu, baina lau saioiek eginda daude. Zuen kuadrilaren berri izan dugu. Gehiago da, kuadrilan testigua pasatzeko aukera ere hortxe dago. Ez dakite izendatu nahi duzen bikotaren bat edo? Badute, bai. Bai, Aritz eta Beñat. Torri, Bai? venga. Segi dezala honek, eh? Bai. Aposan solo, apa bikote! Aupa zuek! Esker! Eta aurrera, bigarren fasera salto egin aurretik, irrikita maitza dute, badakigu hori, lasai, egingo dugu geldialditxo bat Barakaldon. Oso ondo? Barakaldon kirol ikuskizunetarako badutelako araudi berezi, bitxi bat, bai, batetik, galarazita dago kirol ikuskizunetan kamerak erabiltzea. Hori ondo, Ondo? ulertezakegu. Bai. Baina bestalde, Barakaldoko kirol ikuskizunetan galarazita dago mobilizazioak erabiltzea. Mobilizazioak, kontuz, Eta hoxe da kontua, eta argazkian ere ikus daiteke, ez erabili kamarak no usar kamaras, ez erabili mobilizaziorik no usar móviles. Mobilizazioak, orduan. Mugikorra bai, baina ez horrela jendea mobilizatu, eta venga, sindikatu bat, eta hori ezin da egin. Gainontzean, joan, Barakaldora eta gozatu, txalo bero da. Oso ondo, oso ondo. Mobilizazioak. Bigarren fasera, sailkatuta? Zer, Josiban, veteranoak zarete? Bueno, Pinot, milozen gauzek askar, pasatzen die. zuen ikastetxean hasi, Ondo. gaia mobilizazioak zuen alde. Bai, fanklubak eta oso ondo. Maialen nahi, ze ondo. Helburua beteta. Listo. Bigarren fasan gaude, sailkatu gara. Hau pasuek. Eta markagailuak ere, zegin behar dira. Mobilizatu. Mobilizatu, noski, zalantzari gabe hortarako definizioak. Lehenbizikoa, Josu, zuretzat izango da, txanaka, guatzen, Debora. Irla gehien dituen kontinentea. Amerika. Ez, Oceania. hori bai, lekuen izenak aztertzen dituen onomastikaren atala. Toponimia. Toponimia bikain. Gora bera gutxiko lur edadura nahiko zabala. Lautada. Lautada, oso ondo. Norbaiten ezaugarriak nabarmenduz egiten den irudibarregarria, Karikatura. bikain. Marraztean egiten den lerroa edo marra. Marraztean, ari gara? Nola zain zaio horri? Intzela hartuta. Irudia. Ez. Lerroa, Trazua da hori. Deabruari ematen zaion izena. Altzagorria. Galtzagorria, oso no. Gertakari gogoangarriak goraipatzen dituen poema luzea. Epo... Bai? Epo... Itaitai ez da? Ez. Epo... Bai. Esia. Ez? Epo... Epopeia! Epopeia! Eta... Iban, mina guanta. Epopeia, epopeia. Bost, daukazu beberrogeta marpuntu! Bai, kasu honetan aizpatasuna ere ezin genezake baliatu, Maialen eta Iora, bakoitzak berea. Bai. Tira, zuek ere bildu puntutxo batzuk. Maialen, zurekin hasita, denbora. Ikusmen fenomenoak aztertzen dituen fizikaren adarra. Ikusmena oro aztertzen duena. Bakizu, Bitxia... Ez, bakizu. Ikusmena, zerk aztertzen du? Nintzen zaio? Optika. Egia. Amaierarik ez duena. Infinitua. Oso ondo, familia bateko belaunaldien segida. Zuek ere, seme alabak eta segida hori, nola da? Leget ez. Probatu? Ez dakit.
Hori da leinua. Helburu zientifiko batekin urrunera eginiko bidaia. Espedizioa. Bikain. Forondako aireportura iristen dena. Forondako aireportura iristen dena. Ez dakit. Zer iristen da? Ez dakit, paso. Iristen da... Merkantzia. Bai! Bai, vale. Pasatu zaigu. Merkantziak iristen dira aireportura. Ederto, 30 puntu. Begire bilenai plano laburretan, zehan zara daukazuen, hain ezberdinak izan da. Bai? Bai? Oso desberdinak gala izategue. Eta oso ezberdinak izan da, baina gero ez dakit, berbainkeri edo begikuni edo. Bai, Bide bat ez. Ez dugu aipatuta. Etxean, ume guztiak ere oso pozik pasa dira, txato! Kontzatu gabe, ja! Hieroglifikoak. Josetik Iban Txaloka, Dena pozik, Josiban, asmatuko ditugu, danak? Egatuko, gara. Seguru baietz. Guazen badator lehenengoa, adidanok. Arratsaldero jaten ditut. Txakur. Intxakur, Ia. intxaurrak. Vale. Osondo. Iletran txakurrak. Intxakurrak, kakenduta, intxaurrak. Osondo. Oso nahi intxaurra jatea hieroglifiko entzat, Bururako. Baita ere, hori da. Bururako, garunerako oso nati ez benetan. Ondo, posik? Bai. Armatura ja beste irribarre bat. Bale, bigarrena, guazen denpora. Beldurgarria da. Tarantino, Taran. Bai? Tarantula. Osondo. Tarantino, Quentin Tarantino. Tarantino, tinorik ez. Taran eta taulari akenduta, tula. Tarantula. Osondo. Ferpeia Tarantinok ere, berak ere mate du beldur pixka bat. Tipo hau, Ederto, hirugarren hieroglifikoa, guazen denpora. Familia osoak hartu dugu. Karavana. Irakurri goiti bera, araba eta jodioren zeinu kimikoa na, karabana, bikain. Eta puntuak ere alaxia datoz karabanan, 80 denera, osondo! Bito, aprobetsatuko dut, biluzetik Feliz Linaresi museo handi bat emoteko. Bera badabilelako, la noche da urkeztenia 30-28, berako paritu zudian Tarantula liburua. Bai? Bai, eurek literaturako programat egin dutelako, gizon zoragarria eta museo handi bat gure partetik, ezinbestekoa guretzat gure bizitzetan! Osondo, hortxe, ja eginda berezte eginak berak, zuek ez. Ikusi duzu zer egin arden dena, Maialen aiora, beste aldera begira duta, argi dago, ez da? Bai, a ber. Ja. Hieroglifikoak gustoko? Aiorak bai. Oso ondo. Nahikoa da. Hau taldekako lana da, Bai, da. Guazan eskak, lehenengoa denpora. Gorroto ditut. Bikalardoak, kakalardoak. Oso ondo. Bikaizki. Erez berdinetara irakur daitezkenak. Kaka, dolar alderantziz, lardoak. Bikain. Horrotzo dituzu, Bai. Soin justu da, nik uste dut, Zer kulpa, zer erru daukate bak. Ez baino gatez. Ez geratu azalean, ezagutu kakalardoa. Bueno, badakizu, bomba nuklearrari... Aurre egiten diote. Aurre egiten diote, eure bakarrik. Barre ingo dute bereie Ja ba. bukerra. Venga, bigarren hieroglifikoa denpora. Naiz eta galdu, ez da izango... Nor da? Zagit. Ez. Vale, bekue? Bekua zer da? Ferri, ez. Vale? Ferrik. Ferrik? Ferrik. Alferrik. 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 Alferrik, vale? Alf, bai. Alferrik. Bai. Aierak esan du. Alferrik ez, alferrik, bai, alf delako. Alf, ez duzu ezagutu? Ez. Ez autu baina honekin oso izena. Familia batekin bizitzen estraurna. Hau guretzat ezinbesteko gure bizitzetan. Bueno, alf eta ferria aldatuta ferrik. Erto, alferrik, bale, oso ondo. Hirugarren hieroglifiko neskak, denpora. Txikitatik entzun izan dut. Berri txarrak. Bale. Berreketa bat. Berri txarra alderantziz, arrak, berri txarrak. Oso ondo. Nire irudipena izan da edo aiorak bukauta egin du? Eta merezita gainera, 80 puntu!
Probatu egindakoan egin barra gozatu da esan. Hau zuentzako. Bai. Umeok etxean ikusi zer egin duten gurasoek. Hoxe. Eta orain, zer egin behar duzuten? Bueno, indusketa lanetan abiatuko gara. Migi luzeko eskua hemen data, 2 esaldi ezkutu, eta esaldi horiek askatzea izango da zuen lana. Erantzunak zuzenak badira, 10 puntu. Zuentzat, puntu asko biltzen ari zarete, hori osona da. Gero sokatiran, elkarrentzat izango direlako puntu horiek, eta sokatirarako super baliogarria dan komodina jokoan. Hori guztia jokoan Migi luzeko eskuan, lehenbizikoa Josu eta Iban zuenetik abiatuta. Hauxe esaldia. Adunako umeak Mikel Elizegiri ordu txikitan esana, hori da enuntziatua. Enuntziatu mitikoa, beraz? Azgaitezen lanean. Hortxe lehenengo ikurri berikoak, piztuta. Josu Iban, zein arte esparrutan aritzen da Jara Nabarlaz, pintura, dantza? Dantza. Ez? Errebotean emizikoan, Maialen Aiora, eta non du jatorria Jara Nabarlaz margolaria, Karaban edo Nafarroan? Araban. Bitik bik, huts. Josu Iban, eskualdaketa berriz ere, zuena da eskua, bigarren erronda. Japoniako zein jaki da zaporearen iturria, misoa edo sushia? Misoa. Oso ondo, hori bai. Lehenengo letrak agertuko dira, eta bokalak izango dira, esaldiak dituen guztiak jarritaia. Segi dezagun ba. Zein lege zen emakumezkoak eta haien ondorengoak tronutik kanpo uzten zituena, falikoa edo salikoa? Falikoa. Ez, salikoa. Bai. Beraz orain bai, Maialen Aiora, eskua zuena da. Eta zein erregek indargabetu zuen, lege salikoa 1830an, Fernando Zazpigarrenak, Alfonso Amabigarrenak. Alfonso. Bai, lastima. 6 ikur berekin jarraitzen dugu jolasean, kasu honetan 4. errondan, Josu Iban, Eskandinaviako zein hiriburutan hiltzen Hans Christian Andersen idazlea. Estocolmon, Kopenhagen. Kopenhagen. Bai. Letrak agertu dira. Azunako umeak Mikel Elizegiri ordu txiketan esana. Horixe da, izkutatuta daukagun esaldia. Aurrera ingo dugu bikote. Bai. 5. erronda beraz. 3 ikur argiztatu dira. Zein da zurrumurruaren onomatopeia, bru-bru edo dun-dun? Bru. Bai. Zuentzat letra. Txari dira, Josu eta Iban. Maialen eta Aiora bestaldean ere. Erne oso. Asmoa esaldia askatzea baita, noski. Josu Iban. Segi. Aurrera. 6. erronda. 2. Ikurri beriko piztu dira. Zein da soinuaren abiadura? 343,2 metro segundoko edo 243,2 metro segunduko? 343,2. Bai, horixe. Sobizko ostuek ere. N. Eta honek akaso argitu du, zertxio bait gehiago, baina ez da nahikoa. Zuen aurpegiak ikusi da. Jarraitu. Egin ezagun aurrera. Jupa, hemen asko datoz, Zein zen altuagoa, Adolf Hitler edo Napoleon Bonaparte? Bonaparte. Ez da zuzena. Ikurrasko jokoan, Maialen Aiora errebotea zuentzat. Zein da baxuagoa, Brad Pitt edo Leonardo DiCaprio? Leonardo DiCaprio. Jode. Ulertzeko erreakzioa, errebotean ez dugu zorterik izan momentuz. Josu Iban, berriz ere zuena da eskua. 8. erronda barkatu. Nola deitzen zaio, zigiluen bilduma egiteari, filantropia edo filatelia? Filantropia. Filatelia da. Orain bai, Maialen Aiora, guazen. Zeren inguruan egiten dira erakusketa zineketikoak, zinea edo eiza? Eiza. Oso ondo. Neskak zuentzat, A. Bokala. Esaldiko guztiak. Gogoan duzue, adunako umea? Bai. Eta Mikel Elizegiri ze esan zion, gauza asko esan zizion. 8. erronda izan da hau, beste 2 aurretik, eta errondak agortu aurretik askatu egin barra dago esaldia. Askatu nahi duzue, Maialen Aiora? Ez. Ia ba, urrengo erronda. 9.
Non emango du untzak azken kontzertua Miribilan edo Beken? Zakit. Miribilan. Zuzen? Bokala. Oraintxe askatzeko aukera, edo beste erronda bat, urrengo errondan askatu nahi izateko, galdera zuzen erantzun behar dago, ezinbesteko baldintza hori. Eta komodina, komodin preziatua dago jokoan. Induzketa lanetan Maialen Daiora, zerbait ikusi dugu, bikote? Hau sartu nahi duzu, sikiera saiatu? Ez? Ba, urrengora goaz orduan. Bakarra, piztu da. Zenbat proba biltzen ditu atletismoko pentatloi probak, 4 edo 5? 5. Bai horixe! B. Argigarria izan daitekeen B. Hori agertu da. Eta hauxe da azken aukera, Bai. galtzekorik ezaguazu, Bueno, esan ingo deu. Probatu zerbait. A ber, letxugea, eharra eta txuleta minutuan garbitu. Zuzena da? Bai horixe oso do! Erra! Komodina zuretzat eskak, oso ondo. Minutua garbitu, egokitu egin dugu berak esan baitzuen, limpio minutun! Esan zuen. Etzian sonatzen. No, miluzen ari gara, Bai, baizu, bai. hemen ofizialtasuna, eta baina induzketa lan oso fina. Egin da, Maialen eta Iora, eharra, komodina, Ai, zora garri. Eta beste esku bat ere badukagu, zuenetik abiatuta gainera. Oparoa, puntu asko hemen gordeta. Eta zer izan nahi duzu handitan? Hori enuntziatua. Azgaitez ema? Lau. Maialen Aiora, zein da Euskal Herriko granitozko mendigune bakarra, Jaizkibel edo Aiako Harria? Aiako harriak. Zondo, Esaldi askatzeko beharrezko lehenengo letrak, zetak. aurrera goaz. Zenbat eskilara ditu Eiffel dorreak? 1671, 1675. 1671. Ez da zuzena. Rebotea, Josu Iban. Eta zenbat bombilak argitzen dute Eiffel dorrea? 322, 326. 656. Eh? Osa, 656 parkatu. Ados. Ados. I. Bokala, eskuratu duzue. Aurrera ingo dugu bikote. 3. erronda. Beste 3 ikur argiztatu dira. Josu Iban. Zein herrialdetan daude Paine dorreak? Txilen edo Argentinan? Txilen. Oso ondo. L. Zer izan nahi duzu handitan hori enuntziatua? Aurrera ingo dugu bikote. Bai, segiz. Ozen ba? Zein erresumaren alde borrokatu ziren Ganboatarrak Erdiaroan, Nafarroako koroa edo Gaztelako koroa? 3 segundo. Gaztelako koroa. Rebotea, Maialen Aiora zuentzat. Zein bando zuten lagun Ganboatarrek? Agaramontarrak edo Beumontarrak? Beo montarrak. Oso ondo. N. Bosgarren errondara heldu gara, lan erdiak egin da, jarraitu egingo dugu, ez da? Bai. Iepa. Ikur asko argiztatu dira. Puntu asko jokoan, nork idatzi zuen bigarren sexua emakumeak historian zehar izan duen egoera aztertzen duen saiakera? Simone de Beauvoir edo Patricia Highsmith? Simon. De Beauvoir, bai. A. Bokala. Bai. Eta, bikote, Maialen Aiora? Ez. Letra asko askatu baitira, argi xamar dago esaldia, baina Bai. aurrera egin nahi duzue? Bai. Ja ba, Beste bi argitu dira. nola esaten da zuberoa okzitanieraz, zura edo sola? Zura. Ez eta asmatzen bat, Errebotea, beraz, Josu Iban, nola esaten da agur okzitanieraz, adisatz edo adeu? Adisatz. Hori bai, zuzena da. G letra. Zer izan nahi duzu handitan? Esku askatzen. Josu Aleginetan Iban. bitaldeak. Zer irakurri daiteke ja?
Bale, esangoet. Saiatuko zara askatzen? Goizean erizaina. Arratxean zuhiltzailea. Gauean polizia. Zuzena da? Bai horixe! Tomaina! Josu eta Iban, oso ondo. Kontuz, desio duzuen erakin oski, baina sokatirara goaz. Josu eta Iban, 210 puntutako komodina. Maialen Aiora, 180 puntu eta komodina. Hoiek irabildu ditugun puntuak eta hoiekin egingo dugu jolas, sokatirara goaz. Oso berdinduta markagailuak, ia finalerako pasea, ze, bikotek lortzen duen. Maialen Aiora zeuek hasi erantzuten? Vale. Guazen, denpora. Zein koloretako zapia janzten dute buruan Maiatzeko plazako amek? Morea. Zuria da. Zein futbol taldeko jokalaria da Ander Herrera? Atletik. Bai. Josu Iban, denpora. Zein eskurekin eusten dio askatasunaren estatuak argi zuziari? Eskerra. Eskuinarekin. Euskal Herriko zein herritan du egoitza nagusia Orbea bizikleta enpresak? Ibarren. Maiabian, nola du izena Gipuzkoan egiten den Euskal Herriko mendi maratoi ezagunenak? Txega maizkorri. Bai. Lasterkagu ere alde batera da bestera. Maialen Aiora, aurre hartuta une honetan, eutxi puntoi beraz. Denpora, zein herrialdetan da ondare kultural cevichea? Italian. Perun, Nafarroko zein herritako arma olari kantatu zion Benito Lertxundik? Baldorba. Orbaizeta, norka aurkezten du Gazteako bealdea saioa? Paso. Julen Idigoraz, zein kiroletan lortu zuen Euskaldun batek lehen urrezko domina? Komodina. Baioko olimpikoetan eta zesta puntan izan zen. Ondo, komodina erabilita, berriz ere atzetik jarri bai gara nabarmen. Josu Iban, puntu sorta ederra iritsi da, eta zuek ere komodina daukazue. Denpora, nongoa da Peki, abeslaria? Berakoa. Osondo. Maialen Aiora, denpora. Nola du izen Hego Afrikan indarrean egontzen erregimen baztertzaileak? Paso. Apartheid. Zenbat alde ditu kubo batek, 3 alde kendu eta beste 2 gehitzen badizkiozu? 3. 5. Zein kirol arropa markaren logoa da erramu koroa? Paso. Fred Perry. Nola deitzen diote ingelesek urteko egunik tristenari? Blue Monday. Bai. Markagailura ere iritsi da, Blue Monday-a. Bai. Tamalez. Bai. 43 segundo oraindik ere, Josu Iban, aurre hartuta nabarmen, ia. Oazen denpora, Gipuzkoako zein gobernuz kanpoko erakundek prestatzen du janari duina Greziako errefuxiatu gunetarako? Paso. Zaporeak, mitologiako esfingeak gizaburua du eta gorputza zerena. Katua. Lehoiarena, zein itxasok bustitzen ditu Korsika, Sardinia, Sicilia eta Italiako kostaldea? Mediterraneo. Bai, Tirreniar itxasoak Mediterraneoak. Komodina erabiltzekotan ziren, aurrera egitea erabaki dute. Maialen Aiora, zuzen erantzun barra dago, Neskak denpora. Txin, zeren hotxa da? 3 hotxa. Bai. Mutilek denpora. Zein hiritakoa da Belerreko printzea eta liberean Will Smith? Komodina. Filadelfia. Filadelfia mendebaldean, hain zuzen, abestia gala aipatzen baitzuen. Ondo, Josu Iban, komodinaren abantaila horixe baita, 16 segundo faltan. Maialen Aiora, zuena da ardura. Guazen, zeinakin lotzen dugu 666 zenbakia? Deabruakin. Bai. Josu Iban, denpora. Marrez gain, zer du Uruguaiko banderak? Paso. Eguzkia, zer zaintzeko eskatzen du Ruper Ordorikak kantuan? Maite Zunori. Bai. Denpora neskak, Hego Amerikako zein herrialdetan dago Botafogo auzoa? Brasilen. Eta markagailuak ere sua dariela Josu Iban, osondo 234 punturekin, Maialen eta Aiorak, 236. Maialen Aiora, esan eta egin, guazen biluzera, etorri? Eta mentxe dauze, gura izpazimur joan da? Oso ondo, gusta. Ondo, helburuak betetzen, bai? Bai. Pizkanaka, etorri, sailkatu leku hartu. Oida. Etorriko zari hurrengoen? Seguro baiet. Danok zeuen zaino ongo gara, Hau pasuek! Bikote! Ni luzera iritsi zirenean urduri ote zeuden edo. Josu eta Iban ez dakit urduri, baina 2 saiotatik 2 final konkistatu ditugu. Oso ondo, Jala zaitu gara, apur bat. Kurtso bat. Bai, ez da? 254 puntu gaur ere.
Eta denera, ja pilatuta daramatzazuen 462 euro. Osondo, eta zakua gora eta gora, etengabian noski. Erne, gaur jokoan 2.204 euro. Aupa! Dirutxuaga zer, amaiketako ikaslierita bai? Ba, eso zerrengo. Zio zer bai? Eta irakasliek azu bai. Eta irakaslieri bai. Ederto. Galdetu behar retzutie, Euskal Herria, Euskal Herriko futbol taldeetan, ze atezain izan ditugun, ez da? Olan atezain mitikoren bat, zeben oso guztoko edana? Iribar. Besteren bat? Zubizarreta, adibidez. Besteren bat? Beste bat, bota? Nik 0. Beste, ba, ondo zabiltz, Iban. Gaurko eremuak, adi danok etxien. Falta sana, Arkonada. Iribar eta Zubizarreta. Ondoren azalduko diren kontzeptuak Luis Miguel Arkonadarekin, Jose Angel Iribarrekin, edo Andoni Zubizarretarekin lotu beharko ditugu. Atezain oiak, maite ditugunak, danok, eta 100 segundo aurretik, sortegan, denpora. Lehengokoak, futbol taldea. Makatza. Makatza Iribar. Tornularia. Ikasketaz. Liverpool. Partido mitiko bati buruz, ari gara. Partida gehien. Espainiako La Ligan, baten batek. Galtzerdi zuriak. Ikurriña. 37, 36, 35 segundu aldaketak egiteko aukera. Ziurtasun batzuk eta zalantza batzuk. 20 segundu aldaketak egiteko, nahi izan ezkero. Aldatuko dugu baten bat? Itxi holan. 10 segundu. Azken segunduak. Denpora. Zalantzak eta... Zalantzak. Eta seguru esandako batzuk bai. Ikurriña Iribarrek. Esate baterako. Zuzena da? 76ko argazki mitikoa, Atletikek, eta Realak, Kortabarria eta Iribar buruz direla. Zebi. Oraindik legezatzeke zegoen ikurriña atera baitzuten, erakutsi baitzuten, atotxa. Makatza baserria. Iban, bertako dela Iribar. Bai. Bai? Bai, sarustarra bai, hori seguru. Seguru? Bai. Seguru, ikus dezagun. Bertan jaiozen bai, Jose Angel Iribar, Zarautzeko Makatza baserrian, martxoaren batez, 1953an, 80 urte, orobil, beteta urtean. Iribarren omenezko ekitaldi asko ikusi ditugu, azken aldian, 80 urte beteta Iribarrek, baltzez jolasten zuen, Galtzerdi zuriak orduen ez dizkiozu berari jarri. Zubizarretak, ez dakigu, Arkonadak, Galtzerdi zuriak? Bai, bere bitxikerietako bat horixe baitzen, beti Galtzerdi zuriekin jokatzea, baita Espainiako selekzioarekin aritzen zenen ere, leporatzen zioten, bandera estaltzeagatik jazten, eta zituen edo. Ba, behituzte datu, ikasketaz, hauetako bat, tornularia. Arkonada. Jarri dugu, tornulari moduan. Zuzena da? Iribar zen tornulari ikasketak egin adea zituenak, partida gaiak Zubizarretak, 622, eta lehengoko futbol taldean eta Liverpool UEFako partiduak eta Arkonadaren kontuak ziren.
Josu Iban, Oskar Agiri gerturatu gaur, zakuko batea ere ondo zainduko baitago, baina kontuz, €452, irabazita, bejonda izuela, bikote. Haupa eurek, haupa zuek, eta haupa arkonada zubizaretu eta Ibar. Maitasun euren. Agur!